Kaixo Gabon, ongi etorriak izan zaitezte Athletic Cluben YouTubeko kanal ofizialera. Gaur, Aguascalientesko Estadio Victoria zelaitik ari gatzaizkizue zuzenean, gizonezkoen lehen taldearen denboraldi aurreko bigarren lagunartekoa eskaintzeko. Klub Necaxa izango dute arerio lehoiek, talde mexikarraren mendeurrena ospatzeko jokatuko den partida honetan. Hola, ¿qué tal? Muy buenas noches y bienvenidas, bienvenidos al canal oficial de YouTube del Athletic Club. Hoy estamos en directo desde el Estadio Victoria de Aguascalientes para retransmitir el segundo amistoso de la pretemporada del primer equipo masculino surigorri. El Club Necaxa será el rival de los Leones en este partido que se juega para celebrar el centenario de la entidad mexicana. Ezer baino lehen, guazen bitaldeen hasierako hamaikakoekin, Rafael Edgar Dudamel etxeko entrenatzaileak ondorengo jokalariak hautatu ditu. Giroa ezin hobea da hemen zelaian. Ezekiel Unziain izango da atezaina, atzelari lanetan eskuinegaletik Cristian Osvaldo González, eskerretik Jorge Alejandro Rodríguez eta hiru erdiko atzelari Fabrizio Orosman Formiliano, Alan Isidro Montes eta Jesus Alberto Alcántar, haien aurretik Euskarri lanetan Jose Joaquín Esquivel eta Andrés Felipe Colorado, eskuinegalean Brian Eduardo Garnica, eskerrean Heriberto de Jesús Jurado eta aurrelari moduan bederatzi zenbakiduna Facundo Agustín Batista. Entrenatzaile venezuelarrekin batera aulkian, ordezko atezaina Raúl Manolo Gudiño, Alfredo Gutiérrez, Ángel Chávez, Emilio Martínez, Jairo Mar Cortés, Alec Álvarez, Rogelio Cortés, Josué Misael Domínguez, Waldo Madrid, Daniel Andrés Mantilla eta Maximiliano Joaquín Silvera izango dira. Eta Atletiken partetik Ernesto Valverdek Unai Simon jarriko du ATP-an, Alex Pecharroman, Dani Bibian, Mikel Bezka eta Inigo Lekue izango dira atzelariak, haien aurretik Inigo Ruiz de Galarreta eta Ander Herrera Euskarri lanetan, Undardi lanak Iker Muñanek kapitainak egingo ditu, eskuinegaletik Nico Williams arituko da, eskerretik Alex Berenguer eta aurrelari moduan Raúl García. Aulkian entrenatzailearekin batera Alex Padilla ordezko atezaina, Jon Morcillo, Unai Egiluz, Beñat Prados, Junior Vita, Gorka Guruzeta, Unai Gómez, Unai Vencedor, Malcon Aduares, Nico Serrano, Javi Martón, Peru Nolaskoain eta Hugo Rincón izango dira. Hemen daude 22 hautatuak zelaian musika eta ereserkia entzuten, sekulako giroa dago hemen Aguascalientesen Estadio Victorian. Gogoratu Klub Necaxa Mexiko DF-en sortu zela orain dela 100 urte, abuztuan beteko da bere mendeurrena, eta festa itzela antolatzen ari dira hemen Estadio Victoria zelaian, baina gogoratu Mexiko DF-en jokatu zutela 2003 garren urtera arte, beraz Aguascalientesen 20 urte daramatzate soilik. Polita ere omenaldia Necaxako veteranoei, elastiko zurigorriekin irten dira etxeko taldeko jokalariekin, armaiak ere lepo daude hemen Estadio Victorian, 25.000 ikusle baino gehiagorentzat tokia dauka zelai honek, hemen baloia prest, desfilea ere egonda partida baino lehen, beraz festa handia izaten ari da, como decimos, gran ambiente aquí en el Estadio Victoria de Aguascalientes, una localidad que acoge a este Club Necaxa, fundado en 1923, en el mes de agosto concretamente, está apenas unos días de cumplir su centenario, lo está celebrando por todo lo alto, con esta Copa Centenario recibe al Athletic Club, será el segundo enfrentamiento entre ambos, ya que en el año 1935 los Rayos, en este caso el equipo que se conoce como los Rayos, y el Athletic y los Leones se midieron en México DF, entonces el equipo que lo dirigía el técnico Patricio Caicedo. También escuchamos el himno de México, así que vamos a respetarlo y también escucharlo nosotros aquí en esta retransmisión.
Pasan 2 minutos de las 5 de la mañana en Bilbao, concretamente las 9 de la noche y 2 minutos aquí en Aguascalientes en directo en el canal oficial de YouTube del Athletic Club, a punto de comenzar el segundo amistoso de la pretemporada de los Leones. Recuerden que el pasado domingo jugaban en Guadalajara ante las Chivas el partido de vuelta del trofeo Árbol de Guernica, cayeron 2-0, idéntico resultado del cosechado en San Mamés en el mes de diciembre. Por lo tanto, el ganador se tuvo que dilucidar desde el punto de penalti. Estuvo más acertado el conjunto mexicano, que se llevó la primera edición del trofeo Árbol de Guernica. Aquí vemos recordadas las formaciones iniciales que hemos comentado anteriormente. En primer lugar, en pantalla, la del conjunto que dirige Rafael Dudamel, el técnico venezolano, que juega con un 5-2-3, 3 centrales, 2 carrileros largos, 2 pivotes por delante, los extremos y el delantero centro, y el Athletic Club, que enseguida también veremos sobreimpresionado como forma de inicio la elección del técnico Ernesto Valverde. Mientras tanto, mientras comienza este partido, pues lo va a hacer con un pelín de retraso sobre el horario previsto. Estaba programado para las 9 de la noche aquí en Aguascalientes, en la localidad de unos 864.000 habitantes. Aquí vemos al equipo inicial de Ernesto Valverde. Como decimos, el partido que estaba programado para las 9 de la noche, pero obviamente había mucho que celebrar, mucho que demostrar, porque no todos los días se cumplen 100 años y la fiesta está siendo impresionante. Todo preparado, por lo tanto, para que arranque la segunda cita de los Leones en este periodo estival. También recordar que tiene otras 4 a la vuelta de su estancia en el país mexicano. Jugarán el 27 de julio ante el Racing en el campo Fernando Astoviza de Sarón, en Santa María de Cayón. El 1 de agosto viajarán a Escocia para medirse al Celtic de Glasgow en el Celtic Park. El 3 de agosto se medirán a la Sociedad Deportiva Ibarén en Las Llanas, en Sestao, y cerrarán su preparación para la Liga el 6 de agosto en el Aviva Stadium de Dublín ante el Manchester United. La jornada inaugural de la Liga será en casa, en San Mamés, en la Catedral, ante el Real Madrid el fin de semana del 12 de agosto, sábado a las 9:30 de la noche. A la misma hora la semana siguiente, en plena Astenagusia, primer derbi de la temporada ante el Club Atlético Osasuna en el Sadar. Forman ya los 2 capitanes, Iker Muniain y su homólogo en el conjunto local. También se saludan el técnico Rafael Dudamel con alguna de las leyendas del club Necaxa. Rafael Dudamel, que se estrena este curso al frente del conjunto mexicano, entrenatzaile venezuelarra. Bere lehen denboraldia betetzen ari da talde mexikarrean. Oraingoz 3 jardunaldi jokatu ditu lehen mailan ligan Mexikon, eta 2 puntu daramatza 3 jardunalditan. 14. sailkatua da Necaxa. Lehen jardunaldian utxean amaitu zuen Tolukaren zelaian, bana berdindu zuen Club Tijuanaren aurka etxean, Montesen golari esker, eta 2-0 galdu zuen 3. jardunaldian Chivas liderrearen aurka. Gogoratu, Chivasek Athletic irabazi ziola pasaden igandean, lehen lagunartekoan, Atletiken lehen lagunartekoan. Aquí vemos a los jugadores del Necaxa con su indumentaria especial para este partido especial, también valga la redundancia, al público que está disfrutando de lo lindo, gran aspecto el que presentan las gradas de este Estadio Victoria de Aguascalientes. Como decimos, nuevo hogar del Club Necaxa desde hace 20 años, un equipo que se formó, un club, mejor dicho, que se formó en 1923. Lo hizo fue formado, mejor dicho, fundado por el ingeniero escocés William H. Fraser, y de ahí que viene el apodo de los Rayos, porque ostentaba era el gerente de una compañía de electricidad. Arranca el partido en Aguascalientes, primeros segundos del encuentro. Hasi da norgehiagoka hemen Aguascalientesen, 15 segundu bete dira dagoeneko Estadio Victoria zelaian. Atletikek gogoratu bere bigarren elastikoa estrenatzen duela gaur, orain dela 2 egun atera zen sare sozialetan, eta gaur lehen partida guztiz urdinez Lehoientzat. Erasoan orain talde bilbotarra, Alex Petxarromanek
baloia eraman nahi zuen, baina hala ere lapurtu egin diote donostiarrari, eta erasora dator orain eskuinegaletik etxeko taldea, adi arriskua egon daiteke, erdirak eta jardezake Nekaksak bigarren zutoinera datore baloia, ez dara itxiko inor, Nico Williams bai, eta honek baloiak ies egin diesaiola ekidindu. Inigo Ruiz de Galarretarekin jokatu nahi zuen, ies egin dio kontrolak Eibartarrari, ala ere berriz ere jabetza berreskuratu du Atletikek, gutxi iraun dio baloiak eta berriz ere talde mexikarrak eraso antolatuko du eskuin egaletik, hementxe dator Cristian González, atzera jokatu du Alkantarrekin, Alkantarrek eskerrera zabaldu du baloia, Petxarroman askarrago ibili da, baloia lapurtzeko Petxarroman Andorratik utzita egon ostean, Andorran bueltan da Atletikekin denboraldi aurrea egiteko, hemen Inigo Lekue, Iker Muniain, berriz ere Alex Petxarroman, zelai erdian donostiarrak barrutik Inigo Ruiz de Galarreta aurkitu du, baloia eskuinera zabaldu, sortxe Nico Williams berriz ere Alex Petxarromanekin, Iker Muniain, Ruiz de Galarreta berriz ere kapitaina jaso du jabetza, Inigo Ruiz de Galarreta eta Iker Muniain Arrobian Ialkarrekin egon ziren, urtebeteko aldea daukate eta orain berriz ere lehen taldean elkartu dira. Inigo Ruiz de Galarreta Mallorcatik dator, ondo egin du Eibartarrak, zelai erdian Balearretan, berriz ere erasoan Atletik, hementxe Ander Herrera, atzera jokatu du Unai Simonekin, areatikat, atezain Gasteiztarra, Murgiarra hain zuzen ere, berriz ere Ander Herrerekin jokatu du, Ander Herrerak barrutik Mikel Vesga aurkitu du, Mikel Vesga gaure atzerari lanetan, Iker Muniain, hementxe Nico Williams, badator, eskuin egaletik 11 zenbakiduna, badoa, erdirak eta jardezake eta kornerra, lortu du bere alde, hirugarren minutuan, Nico Williamsek bere taldearen alde lehen kornerra lortu du, epailea ez dugu esan, baina Diego Montaño Robles da, eta egaletan Pablo Israel Hernández Lunak eta Erik Durone Martínezek laguntzen diote laugarren epailea, Aldo Balesteros Barba delarik. Erdirak eta Iker Muniain jarriko du eskuinez, baloia penalti puntura, ez da eritxiko Dani Bibian, atzelari mexikarrek urrundu dute, hala ere aldaratzea, Inigo Lekue jaso du, eskerrera zabaldu du baloia hementxe zegoen, Ander Herrerak erdirak eta jardezake, atzera jokatu du, Bilbotarrak, Inigo Ruiz de Galarreta aurkitu du, barrutik Iker Muniain, hortxe dator berriz ere kapitaina, Inigo Ruiz de Galarretarekin jokatu, Ander Herrera berriz ere, Inigo Ruiz de Galarreta, Raul García, atzera Besgaren bila, baina eskarrago ibili da, mexikarren atzelaria eta eskuinegaletik hementxe dator orain erasora, Nekaksa, eskuinegaletik esaten dugun moduan, etxeko taldeak, eraso egin nahi du, hementxe dator 11 zenbakiarekin Heriberto de Jesus Jurado, erdirak eta jardezake penalti puntu da, baina ondo ibili da Atletikeko atzelaria, baloia aldentzeko, hementxe dago Raul García, lurrera jauzi da, ez dago faltarik epaiaren aburuz, berriz ere atzetik hasiko da Atletik, partidako lehen 4 minutu terdi bete dira dagoeneko oraindik golik gabe, hemen Estadio Victorian, Aguascalientesen, Klub Nekasak huts, Atletik Klubek huts, Atletik ala ere nagusi jabetzan, Dani Bibianek emotz, Alex Petxarromanekin, hementxe aurkitu du Ander Herrera, Herrerak baloia zelai erdian daurka, Iker Muniainek iskin egin dio bere atzelariari eta Nico Williams aurkitu du hementxe aria barruan Nico erdirak eta jarri nahi zuen, baina askarrago ibili da eskeregaleko atzelaria Jorge Alejandro Rodríguez, hementxe Rafael Edgar Dudamel, 50 urte ditu entrenatzaile venezuelarrak, aurten iritsi da Klub Nekaksara, Deportivo Cali, Universidad de Chileen, Venezuelako selekzioan, Atlético Mineiron, Deportivo Laran eta Estudiantes de Mérida zuzendu ostean. Orain jabetza berriz ere, Klub Nekaksari dagokio. Falta egin diote Brian Eduardo Garnikari eta atzetik hasiko da berriz ere etxeko taldea. Hementxe jokaldiaren errepikapena, falta argia egin diote Chimalhuacanen, Mexikon jaiotako
jokalariari, orain berriz ere falta, kasu honetan Atletiken alde, Petxa Romane jarriko du baloia martxan. Hortxe Vivianek Ander Herrera aurkitu du, atzetik hasiko da erdilari Bilbotarra. Batistaren presioa, atzera jokatu du Anderrek Unai Simonekin, lekueren bila, baloiak ies egingo dio Alex Berenguerri, hementxe irudietan Ernesto Valverde, bere 7. denboraldia Atletik zuzentzen, 3. etapa da beretzat hemen talde zurigorrian, guztira 352 partido gaurkoarekin zuzendu ditu Ernesto Valverdek Atletiken. Hemen Dani Vivian berriz ere baloia berreskuratzeko, 3 zenbakidunak, lasai, Alex Petxa Roman aurkitu du. Berriz ere Dani Vivianekin, Gasteiztarrak atzerago, hortxe dago Unai Simon, Batista presiora adi, arriskua egon daiteke baina ondo jodu aurrera Unai Simonek, hala ere Nekaksak baloia berreskuratu du. Oraintxe ez dute elkar ulertu Nekaksako jokalariek, eta Andres Felipe Coloradok baloia zuzenean, Unai Simoni bidali dio orain falta adierazi du epaileak, Iker Muñain protestaka epaileari, baina bere erabakiak ez dauka atzera bueltarik, eta beraz baloiak etxeko taldeari dagokio. 7 minutu bete dira dagoeneko, hemen ikusiko dugu errepikapena, falta adierazi diote kapitainari, lurretik falta egin dio Nekaksako jokalariei, eta adi orain Nekasako jokalariek azkar jokatu nahi dute, erdiraketa jarri nahi zuen eskuinegaletik Cristian Gonzálezek, atzera jokatu du Mexikarrak, Uriangaton jaiotako jokalariak, orain alboko sakea lortu dute beste aldean, ezkerre egalean, eta Jorge Alejandro Rodríguez gizon honek baloia martxan jarriko du, lagun baten bila, 20 zenbakiduna, oraindik ez du inora aurkitu. 21 urte zazpiko Mexikoko selekzioarekin aritzen den jokalariak jarri du baloia, eskerregaletik orain kornerra lortu dute lehena etxeko taldearentzat. Primer corner para el conjunto hidrocálido, que es así como se conoce a los habitantes de Aguascalientes por la abundancia de aguas termales en la zona, la grada que lo celebra, disfrutando de lo lindo, por supuesto. Un partido para celebrar, para disfrutar, queremos decir, de los 100 años de este Club Necaxa. Korner aterako du etxeko taldeak, motz egin du orain baloia luze, eta golaren bila zetorren, baina gora joan zaio bere saiakera Nekaxako jokalariari, eta ateko sakea izango da Atletiken alde. Hemen ikusiko dugu errepikapena, jaurtiketa ona zen, baina adi egon da Unai Simon eskua sartzeko, ala ere ez du ikutu baloia. 28 zenbakidunak egin du jaurtiketa Cristian Osvaldo Gonzálezek. Baloia gutxigatik gora joan zaio, hementxe orain Atletik erasoan, Alex Berenguer, are hartzean, 7 zenbakidunak atzera jokatu du, hementxe Iker Muniain, Raúl García katzera, hortxe dago Mikel Vesgak eskerrera zabaldu nahi zuen, Petxa Romanen bila, ez dute elkar ulertu, eta orain Nekasa kontraerasoa dator. Inigo Ruiz de Galarretak baloia berreskuratu du, ala ere falta egonda jokaldia honen aurretik, beraz jabetza etxeko taldearena izango da berriz ere. Hemen errepikapena, Mikel Vesga falta argia egin dio 16 zenbakidunari, Jose Joaquín Esquibeli, 25 urteko erdilaria, Zacatekasen Mexikon jaiotako jokalaria, Mexikoko selekzioarekin aritzen dena sarri. Hementxe bere taldekideak atzeko lerroan baloia mugituz, hementxe Fabrizio Orosman Formiliano, saltoko erdiko atzelariak, bere atesaina aurkitu du Ezekiel Unsiain, hain zuzen ere argentinarrak presari gabe, luze joko du eskuinez, 10 minutu bete direnean hemen Estadio Victorian, eskuinera jokatu nahi zuen, hementxe zegoen Heriberto de Jesus Jurado, jokalari oso gaztea, 18 urte besterik ez ditu, Mexiko DF-en jaiotakoa, eta 23 urte zazpiko selekzioarekin aritzen dena, hementxe Alex Petxa Roman, donostiarrak atzera jokatu du, baina baloiak ies egin diola esan du Marrasainak, beraz alboko sakea izango dute Mexikarrek bere alde.
Ezkerre galetik berriz ere Jorge Alejandro Rodríguezek jarriko du baloia martxan. Zelai erdian, lagun baten bila, oraingoz ez du erabaki hartu eta beste taldekide bati lagako dio sakea egiten, hain zuzen ere Jesus Alberto Alcántar izango da, 6 zenbakidunak luze jo du bere taldekiaren bila, Facundo Agustin Batistaren bila. Hala ere Atletikeko atzelariek urrundu dute arriskua. Hortxe dago Necaxa, baloiaren jabetza berreskuratu dute, atzeko lerroan berriz ere atezainak Ezekiel Unziainek bere taldekide Jesus Alberto Alcántarrekin jokatu du luze Batistaren bila. Ez da iritsiko Uruguai edarra, Montevideon jaiotako aurrelari hau irudietan, eta Unai Simonek jaso du baloia. Motz jokatu du eskuarekin Dani Bibianekin, Bibianek zelai erdira Iker Muniainen bila, hortxe bezgaren presioa hala ere Nekasako jokalariek ies egin dute eta erasora datoz eskuinegaletik, hementxe erdiraketa jardezake bigarren zutoinera di, ez da iritsiko Batista, baina gutxienez bere taldekideak, hain zuzen ere Brian Eduardo Garnikak baloiak ies egitea ekidin du, hala ere bere erdiraketa ez da ona izan eta Unai Simonek baloia mantxo jaso du bere eskuekin. Atzetik hasiko da berriz ere Atletik, Ander Herrera, Iker Muniainen bila, kapitainak ez du baloia jaso, falta egin du Mikel Bezgak zelai erdian, hemen errepikapena, jokaldia arriskutsua izan da, baina Atletik entzat zorionez, ez da errematera iritsi, Necaxako jokalaria hau hementxe irudietan Heriberto de Jesus Jurado, eskuinegaletik berriz ere, erasoan etxeko taldea, atea itxiko dio Alex Berenguerrek, badatore Garnika, erdiraketa jartzeko pres, baina argi ibili da Atletikeko atzelarien lerroa baloia berreskuratzeko. Unai Simon, Bibian, Alex Petxarroman berriz ere atzera jokatu beharko du, hementxe Inigo Ruiz de Galarreta, atzerago hortxe Ander Herrera berriz ere Eibartarrekin jokatu du, ondo lehen ukituan Raúl García urkituz, Iker Muniain, adi arriskua egon daiteke, Iker Muniainek Nico Williamsen bila, adi Nico Williams ere barruan Nico! Ondo irten da Ezekiel Unziain, baloia gelditzeko Nico Williams bakarrik zegoen area barruan, jokaldia oso ona izan da Atletikena, baina oso ondo aritu da baita ere Ezekiel Unziain, Villalcaraz, Argentinan jaiotako atesaina, lehen aukera deusestatzeko, gran ocasión para Nico Williams, que se ha plantado solo delante del arquero argentino Ezekiel Unziain. Aquí vamos a ver la acción repetida, la ocasión más clara hasta el momento en los casi 14 minutos de partido que llevamos. Nico Williams que no ha acertado ante la buena salida de Ezekiel Unziain. Lo volvemos a ver, ha estado cerca el primero del Athletic, oso gertu izan du lehena Athleticek, baina ondo aritu da Ezekiel Unziain. Nico Williamsi gola deusestatzeko, ondo orain Atletik golaren bila, 4 minutu bete dira dagoeneko, oraingo utxean hemen Aguascalientesen, Necaxak huts, Atletikek huts, eskuinegaletik Alex Petxarromanek alboko sakea jarriko du, Inigo Ruiz de Galarretak, luze, Raúl Garziaren bila, lurrera, Nafarra, atzelariek baloia aldendu dute, Nico Williamsi jauzu zaio ala ere aldaratzea berriz ere erasora, 11 zenbakiduna eskuinegaletik, azkarrago ibili da ala ere, Necaxako atzelaria, hementxe, Alan Isidro Montes, luze jodu Hermosilloko mexikarrak, bere taldekide baten bila, baina ez du inora aurkitu, Ander Herrerak jaso du baloi hori, eta atzetik hasiko da berriz ere 21 zenbakiduna, barrutik Iker Muniain aurkituz, hementxe Nico Williams, berriz ere kapitainarekin Alex Petxarroman, erasora dator Donostiarra, Mikel Bezga, eskerrera zabaldu duren baloia, entxe dago Alex Berenguer, aria barrura sartuko da 7 zenbakiduna, erdiraketa di, ez da iritsi, oso gutxigatik atzeko lerrotik zetorren jokalaria, eta beste aukera on bat izan du Atletikek, hemen ikusiko dugu errepikapena, ondo egin dio izkin Alex Berenguerrek bere atzelariari, aurrean zeukan atzelariari, eta ez da iritsi oso gutxigatik Inigo Ruiz de Galarreta Ibartarra, sekulako aukera berriz ere
Atletikentzat, gertu izan du gola, lehenik Nico Williamsek eta orain Iñigo Ruiz de Galarreta. De nuevo buena ocasión para el Athletic, no ha llegado por muy poco Leibarrés, que se incorporaba con muchísimo peligro, leyendo bien la acción desde segunda línea. El centro de Alex Berenguer también ha sido bueno, quizás un pelín largo, demasiado fuerte, no ha podido alcanzarlo Iñigo Ruiz de Galarreta. Está mejor ahora el Atlético, Beto dago talde Bizkaitarra gaure guztiz urdinez, bigarren ekipazioa estreinatuz. Gogoratu denda ofizialetan eskuragarri daukazuela, baita ere online dendan. Polita da Kastorek egindako diseinua aurten lehen eta bigarren kamisetentzat, eta ziur saletuei asko gustatu zaiela. Hementxe Inigo Lekuek baloia beretzate lortu du. Deustuarrak Iker Muniain aurkitu nahi zuen, ez du bere egitasmoa lortu, eta alboko sakea izango du Necaxak. Adi arriskua egon daiteke, askar atera dute mexikarrek, hementxe Batista atzera jokatu du berriz ere bere taldekidarekin, hementxe Brian Eduardo Garnica, erdirak eta jardezak lehen zutoinera, baina ondo aldendu du, arriskua Dani Bibianek, berriz ere alboko sakea izango du etxeko taldeak, hementxe berriz ere erdirak eta eskerrez, bigarren zutoinera ez da iritsiko Jurado salto egin du, baina baloia kies egin dio gainetik, eta Alex Petxarromanek baloia kanpora urtetzen lagadu, eta alboko sakea izango du donostiarrak. Hementxe irudietan 18 zenbakiarekin luze jo du Raúl Garziaren bila, hala ere baloia berreskuratu dute txekoek, eta gainera falta egin diote Heriberto de Jesus Juradori, aurreko jokaldiko protagonistari. Hemen Raúl García Diego Montaño Robles epaile nagusiarekin hizketan, falta adierazi du epaileak, eta jokaldi arriskutsua izango du etxeko taldeak bere alde. Errematera bost jokalari sartu dira area barruan, hementxe Unai Simon, baita ere kamiseta berriarekin, Morea, lehena beltza da, bigarrena Morea. Eskerregaletik joko dute txekoek, Adi arriskua egon daiteke, baloia lehen zutoinera dator, baina ondo urrundu du baloia, uste dut Mikel Bezga izan dela. Alboko sakea Necaxarentzat, atzetik hasiko du berriz ere jokaldia Fabrizio Orosman Formilianok, atzera ego bere atezaina aurkitu du, luze jodu Ezekiel Unsainek, baina loia kanpora irten da, eta alboko sakea barkatu izango da Atletiken alde. Horatu zuzenean gaudela hemen Athletic Kluben YouTubeko kanal ofizialean, Mexikon gabeko iluntzeko 9:25 dira. Bilbon beraz goizeko 5:25 zuzenean. Klub Nekasak huts, Athletic Klubek huts. Berriz ere alboko sakea Atletiken alde, Alex Petxarromanek askar jokatu du Dani Bibianekin, Unai Simon ez du inolako arazorik nahi. Atezain arabarrak, Raúl Garziaren bila, zioan baloi hori, baina askarrago ibili da Alan Isidro Montes. Oraingoz, ligan golegile bakarra talde honetan. Luze jodu Unsainek, Juradoren bila hementxe 11 barkatu zenbaki duna. Falta egin dio Iñigo Ruiz de Galarretari. Adierazi du epaileak, eta baloia Atletikentzat izango da. El Athletic recupera la posesión cuando estamos a puntito de alcanzar el minuto 20 de partido. Lo hacemos en este mismo instante, de momento sin goles. Club Necaxa 0, Athletic Club 0. Erasoan berriz ere talde bilbotarra. Bibian atzera Herrerarekin, Herrera ere atzelarien lerroan sartzen da baloiari irtera emateko. Orain arazo desente izan ditu Athleticek baloia aurrera eramateko, ala ere bere alde lortu du alboko sakea. Alex Petxarromanek jarriko du baloia martxan.
bere taldekidei gerturatzea eskatuz. Oraindik ez du baloia martxan jarri, oraintxe bai, motzean Nico Williams aurkitu du, baina baloiak ies egin dio 11 zenbakidunari eta alboko sake orain txeko taldearentzat izango da. Lehen zatiko erdia betetzeko zorian gaude. Oraingoz utxean, Nekaksak huts, Atletikek huts. Atletikek partidako abagune nabarmenenak izan ditugu gogoratu, Nico Williams eta Iñigo Ruiz de Galarreta goletik oso gertu egon dira. Hala ere markagailua ez da oraindik mugitu. Eta berriz ere alboko sakea izango du Klub Nekaksak. 2016 garren urtetik lehen mailan aritzen da talde hau Mexikon. Gogoratu, Mexikon apertura eta klausura txapelketak jokatzen direla. Pasaden urtean 17garren eta 12garren izan zen urren talde mexikarra. Orduan Andres Ligin izen bere entrenatzailea eta azken urteotan bere sailkapen onena 19-20 denboraldian 5. postua lortu zuen, Covida baino lehenago. Hori izan zen bere sailkapen onena azken urteetan Nekasarentzat. Baloia berreskuratu du Atletikek. Unai Simone jarriko du luze. Baloia lagun baten bila Arabarra. Hortxe Raúl Garziaren saltoa, buruz jodu Nafarrak, Nikoren bila. Atzeleriak urrundu dute, hain zuzen ere Jorge Alejandro Rodríguezek. Baloia Batistari jauze zaio, hementxe Andres Felipe Colorado, Kolombiar selekzioarekin aritzen dena baita ere. Baloia galdu du El Cerriton jaiotako erdilariak eta berriz ere eraso dator Atletik, hementxe Mikel Vesga. Mikel Vesgak Iñigo Ruiz de Galarreta aurkitu du bere alboan, hortxe beste gipuzkoar batekin, hementxe Alex Petxarroman, Iker Muniain, Mikel Vesga. Mikel Vesga barrutik, Vesgak eskerrera zabaldu du Iñigo Lekueren bila, badatu ere erasora deustuarra. Barrutik Iñigo Ruiz de Galarreta aurkitu du Alex Berenguer, berriro Iñigo Ruiz de Galarreta baloiaren bila, ala ere baloia berreskuratu dute txekoek, hemen Armaietan festa itzela, animatzen etengabe, partida polita noski guztientzat hemen Aguascalientesen, Atletiken bisita, talde honen mendeurrena ospatzeko. Atzetik hasiko da berriz ere etxeko taldea, hementxe Fabrizio Rosman Formiliano. Atzera jokatu du Uruguaiko erdiko atzelariak, hementxe erasora dator Jesus Alberto Alcántar. 6 zenbakiarekin luze, juradoren bila ez da iritsiko inolares. Mexiko DF-en jaiotako arrobiko jokalaria eta ateko sake askar jarri du martxan Unai Simonek. Azkenean Ander Herrera jarri da atzeko lerroan, erdiko atzelari gisa eta Mikel Vesga erdirali lanetan aritzen da minutu hauetan. Erdirak eta Alex Berenguerrek bigarren zutoinera jarri nahi zuen, baina luze joan zaio baloia eta ateko sakea izango da etxeko taldearentzat. Será saque de puerta para el conjunto local. Comentábamos la novedad en la formación del Athletic, está actuando como central Ander Herrera, de ahí que le veíamos sacar con bastante asiduidad el balón desde la línea defensiva. Mikel Vesga está jugando como pivote, también probando ese momento para ello Ernesto Valverde, diferentes alternativas de cara al inminente inicio de la temporada dentro de menos de un mes contra el Real Madrid en San Mamés, concretamente el 12 de agosto a las 9:30 de la noche. Erasoan berriz ere, etxeko taldea hementxe eskerregaletik badator Jorge Alejandro Rodríguez, hogei zenbakiarekin lagun baten bila, hortxe jurado arkitu du, baina baloiak iaz egin dio mexikarrari eta alboko sakea izango du Atletikek. Alex Petxarroman berriz ere, baloia martxean jartzeko arduraduna izango da. 18 zenbakia dauka Donostiarrak, gogoratu utzita egon zela Andorran pasaden denboraldian, bigarren mailan zuen sorte handirik izan lesioekin, eta aurten denboraldi aurrea Atletiken hasi du.
orain Raul Garziak alboko sakea lortu du bere alde. Berriz ere Alex Petxarromane jarriko du baloia martxan, 25 garren minutua bete da hemen Aguascalientesen. Oraingoz utxean jarraitzen dugu lekue. Dani Bibianen bila. Gasteiztarrak barrutik Mikel Vesga beste gasteiztar bat aurkitu du. Berriz ere Bibianekin. Bibianek eskuinean Nico Williams aurkitu du, hementxe Nico. Nico orain atzera begira. Petxarromanen bila, baloia bueltatu nahi zion, berriz ere jabetza Nico Williamsi irutsi zaio. Nico Williamsek atzera berriz ere Mikel Vesga aurkituz. Mikel Vesga eskerrera zabaldu du. Baloia hortxe dago Alex Berenguer. Berenguer, baloia ies egin baino lehen. Iritsiko da eta erdiraketa jarriko du penalti puntura arriskua egon daiteke Iker Muniain, baina epaileak falta adierazi du Raul Garziaren falta, hain zuzen ere errematera zetorrenean. Lurrean gelditu da Klub Nekaxako jokalari bat, hemen ikusiko dugu errepikapena, lekueren erdiraketa ona zen, baina Raul Garziak falta argia egin dio atzelariari, gainera besoan jodu bere baloiak baita ere. Argi eta garbi ikusten dugu hemen errepikapenean. Falta Fabrizio Rosman Formilian hori egin dio Uruguaien Salton jaiotako erdiko atzelariari. Italiar pasaportea dauka eta adibidez Peñarolen barkatu Newellsen edo Danubion aritutakoa izan da. Baita ere 20 urte zazpiko selekzioarekin aritutakoa. Luze bere taldekideak oraintxe Brian Eduardo Garnikaren bila. Ez da iritsi Mexikarra, Atlasen eta Santos Lagunan aritutakoa. Orain Atletik erasoan, eskeregaletik Alex Berenguer zetorre, baina baloia kanpora joan da eta alboko sakea izango da etxeko taldearen alde. Eskuinegaletik hortxe Rafael Edgar Dudamelen aurrean, bere mutilek baloia berriz ere martxan jarriko dute. Inolako presari gabe hemen Rafael Dudamel irudietan, entrenatzaile eskarmentu handikoa, gogoratu Venezuelako selekzioaren buru izan zela eta talde garrantzitsuak zuzendu dituela. Falta berriz ere Klub Nekaxaren alde. 28 zenbaki duna Cristian Rodríguez jarri du baloia martxan. Ez da iritsi errematera Facundo Agustin Batista. Ez du eroso egin, errematea egin du, baina oso urruti joan da atetik eta gizon honek Unai Simonek jarriko du baloia martxan. Lehen ordu erdia beterko da aurki hemen Aguascalientesen, Estadio Victorian. Luze Unai Simonek, Raul Garziaren bila, buruz Nico Williams. Raul Garziari bueltatu nahi zion baloia, hementxe erasora orain Brian Eduardo Garnika. Azkarrago ibili dala ere Inigo Lekue. Eta atzetik hasiko da Ander Herrera. Herrerak luze, eskuinez. Nikoren bila adi, arriskua egon daiteke. Nikok azkarrago iritsiko da Jesus Alberto Alcantar baino. Hala ere Kaborkako Mexikarrak baloia kanpora bidali du eta alboko saka izango du Atletikek bere alde. Alex Petxarromane jarriko du baloia martxan. Berriz ere hemen ditugu saleak gozatzen. Alex Petxarromanek motz, Nikorekin, berriz ere Alex, erdiraketa jarrezak lehen zutoinera, ez da iritsiko Raul Garzia. Atzerariek baloia urrundu dute, hala ere motz gelditu zaie, berriz ere Atletikek berrizkuratu du jabetza, hortxe Inigo Ruiz de Galarreta, Bezgaren bila, berriz ere Nekaxak lortu du baloia bere gain hartzea. Atzetik hasiko da talde Mexikarra, golaren bila baita ere, eskuinegaletik ordoa Garnika, baloia galdu du Mexikarrak, Alex Berenguer, Raul Garzia, zelai erdian 22 zenbaki duna, Iker Muniainekin, kapitainak, buelta erdia eman eta Alex Petxarroman aurkitu du, badator erasora Donostiarra, Nico Williams. Nico Williamsi atea itxi diote
Jorge Alejandro Rodríguezet hain zuzen ere, badator Nico Williams erasora, laguntzera etorri da defentsa lanetan Heriberto de Jesus Jurado, eta baloia berreskuratzea lortu du 11 zenbakidunak, atzetik hasiko da bere taldekidea, Jesus Alberto Alcántar, Alan Isidro Montes, Cristian González, berriz ere Formilianorekin, hementxe bi zenbakiduna badator, metroak aurreratuz, Barrutik, Andrés Felipe Colorado, Kolombiarra aurkitu du, berriz ere Fabricio Orosman Formiliano, eskuinean Cristian Osvaldo González dauka, berriz ere Andrés Felipe Colorado, Formiliano, orain jabetza mantentzen ari da etxeko taldea, Athletic presioa egiten, Formiliano, Barrutik, Eskibel aurkitu du, Eskibelek atzera, hortxe dago Alcántar, Alcántarrek eskerrerago, Jorge Alejandro Rodríguez aurkitu du, barkatu, hau da Jurado, 11 zenbakiarekin atzera dator, hementxe Eskibel, Eskibelek eskuinera zabaldu du, baloia, hortxe dator erasora, Formiliano, que Cristian González aurkitu du, berriz ere, baloia aukitu etxeko taldea, hementxe Eskibel, Eskibelek atzerago, hortxe dago Jesus Alberto Alcántar, erdirak eta jardezak eskerri galetik adi arriskua egon daiteke, ez da iritsiko errematea eroso egitera Necaxako jokalaria, eta lurrean dago Ander Herrera, epaiak partida eten du, 21 zenbakidunak min hartu du hementxe Ernesto Valverde irudietan, bere taldekidei hainbat zuzenketa eginez, hemen ikusiko dugu errepikapena, Juradoren erdiraketa, eta baloiak aurpegian jodio Ander Herrerari, min hartu du Manchester Uniteden edo PSG-en eritutako erdilariak, gaur atzelari lanetan, hala ere zorionez, berez ere altxatu da eta partidan jarraitzeko gai izango da, erasora Raúl García, Berengerrekin jokatu nahi zuen, hala ere Formiliano azkarrago ibili da, baloia Ezequiel Unsainek jaso du, atezain Argentinarrak luze eskuinez, Garnikaren bila, hortxe 15 zenbakidunak kontrola ona egin du, baina beste 15 zenbakidunak lekuek jaso du aldaratzea, Ander Herrera, Vivian, Barrutik, Iker Muniain aurkitu, hementxe kapitaina beti bere taldekidei aukerak emanez, hementxe eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Alex Berenguer, are hartzean 7 zenbakiduna Barrutik, lagun baten bila, baloia eskuinera zabaldu nahi zuen Petxarroman aurkitzeko nahian, gain falta egin du Nico Williamsek, abetza, etxeko taldeari dagokio hementxe Jose Joaquín Eskibel, 25 urteko jokalaria, FC Juarezen eta Patxukan aritutakoa, kapitaina, taldeko izar nagusienetakoa, zeren eta Mexikoko selekzioarekin aritzen da normalean. Atzera iritsi zaio berriz ere baloia Ezequiel Unsaini, Jesus Alberto Alcántar, baloia galdu dute etxekoek, Vivian, Barrutik Muniain aurkituz, Muniainek ez du Nico Williamsekin jokatzea erabaki, berriz ere kapitainak dauka baloia bere hanketan, lurrera jauzi da, faltarik ez, alboko sakea bai, abetza Atletiki dagoki oraindik, Petxarroman, atzera Vivianekin, Vivian, aurkariaren zelaian dagoeneko, Ander Herrera berriz ere, Dani Vivian, Alex Petxarroman, eskuine galera, pegatuta hortxe, Raúl García aurkitu nahi zuen, ezin izan du kontrola ondo egin Nafarrak, eta ateko sakea etxeko taldearen tzat izango da, hementxe Raúl García irudietan. Beste denboraldi batez, berritu zuen bere kontratua Zizur Maiorreko, Zizur Nagusiko jokalariak, eta La Ligan partida gehien jokatu dituen bihurtzetik gertu egongo da,
denboraldi honetan. Rekorra, Joakinek eta Andoni Zubizarretak daukate. Orain Atletik berriz ere erasoan. Alex Petxarroman, luze, Nikoren bila ez da inola ere iritsiko. Julian Sanaietako gazteena, gogoratu bere anai nagusia Iñaki. Bilbon dagoela hementxe irudietan Edgar Mendez. La Ligan ibilitako jokalaria, Deportivo Alavesen, Almerian, Granadan. Talde honetako beste izarretako bat. Jokalari ezagunenetako guretzat, Bilboko saletuentzat gutxienez. Gaur ezin izan du jokatu Tenerifeko aurrelariak, hementxe erasoan berriz ere Atletik, Iker Muniain, Nico Williamsen bila, Eskuinegaletik 11 zenbakidunak erdirak eta jarri zakez, da iritsiko Raul García, ari hartzean errematea egitera, ala ere Alex Petxarromanek baloi hori borrokatu du eta gutxienez alboko sakea bere alde lortu du. Donostiarra jarri du baloia martxan, beti ere Eskuinegalera itxatxi da. 18 zenbakiduna, Inigo Ruiz de Galarreta, berriz ere Petxarroman. Petxarromanek barrutik Mikel Besga aurkitu du. Besgak eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Inigo Lekuek eskerrerago Alex Berenguer. Berenguer badator, erasora area barrura sartu nahi du Nafarrak. Baloia lehen zutoinera zetorren, ez da iritsi errematea egitea Raul García. Baloia urrundu dute etxekoek eta alboko sakea berriz ere Atletiki dagokio. Lekue jarriko du baloia martxan Atletikoko jokalariak, beroketa ariketak egiten. Badirudi atsedenaldian, igandean gertatu zen moduan, hainbat aldaketa egingo dituela Ernesto Valverdek. Inigo Ruiz de Galarreta atzera jokatu du, hortxe Herrera atzerago Unai Simon, areatik irten da, baloia kontrolatzeko berriz ere Herrerakin jokatuz, adia presioa arriskutsua izan daiteke. Ez du arazorein nahi Unai Simonek, eta ondo jokatu du Nico Williamsekin berriz ere erasora Atletik Eskuinegaletik Nico, aria barruan sartu nahi du 11 zenbakidunak, ez du bere helburua lortu, hala ere, baloia alboko sakean Atletiken alde izango da. Insiste el Athletic en busca del primero de la noche aquí en Aguascalientes, de la madrugada en Bilbao. Ataca por el costado derecho el conjunto de Ernesto Valverde, quiere el primero dentro del área Nico Williams, área barruan, Nico Williams, lurrera erori da. Ez da faltarik egon epaiaren aburuz. Bersere erasoan, orain eskerregaletik Atletik, Inigo Lekuek atzera, Herrerak eskerrerago, Alex Berenguer aurkitu du, Berenguerrek baloia penalti puntuan jarri du, Besga zetorren errematera, ez da iritsi Gasteiztarra, hala ere aldaratzea, Alex Petxarromani jauzi zaio, mentxe Dani Bibianek barrutik, Inigo Ruiz de Galarreta aurkitu du, Inigo Lekue deustuarrak berriz ere, Ruiz de Galarretarekin jokatuz, Besga, Muniain eta Ruiz de Galarreta, barrutik orain Atletik baloia ukitu, Petxarroman, Besgak, aukera honena, Renbilla, orain Petxarromanekin jokatu du, ez dute elkar ulertu Petxarromanek eta Ruiz de Galarretak, eta baloia Nekaksak berreskuratu du, hala ere gutxi iraundio jabetzak etxeko taldeari, berriz ere Ander Herrera atzetik aurrera, 21 zenbakiduna, Dani Bibianekin jokatuz, Besga zelai erdian, Koloradori iskin egin eta Ruiz de Galarretarekin jokatu du honek lehen ukituan, Iker Muniain aurkitu honek falta jaso du. Beraz baloia Atletikena izaten jarraituko da. Hemen falta jartzeko, martxan jartzeko prest Iker Muniain. 5 minutu falta dira atxeden aldira iristeko, oraindik gutxean hemen Estadio Victorian, Atletik Kluben bigarren lagun artekoan. Nekaksak huts, Atletikek huts. Iker Muniain jarriko du
baloi hori area barrura, badatoz errematera hainbat taldekide. Nico Williams lurrean, hemen Atletikeko medikuak, Josean Lekue berarekin izketan. Ordezkoak beroketa lanetan. Nico Williams jaiki da. Hala ere zelaitik irten beharko du 11 zenbakidunak. Ea partidan jarraitzeko gai den, ez? Azkenean aldaketa egingo du Ernesto Valverdek. Nico Williams min hartuta badoa aldagelara, bere ordez Malcolm Aduares hartuko da 17 zenbakiarekin. Hemen jokaldiaren errepikapena, min hartu du Nico Williamsek jokaldi honetan. Eta bere ordez Aduares zelaidatu da, falta martxan jarri dute lehoiek, arazori gabe jaso du baloia Ezekiel Unsainek, hemen errepikapena, luze jodu Alex Berenguerrek. Baloia aterazioan, baina ondo kokatuta zegoen atezain argentinarra. Baloi hori jasotzeko. Recordamos que Ernesto Valverde ha efectuado su primera sustitución. Ha abandonado el terreno de juego con problemas físicos Nico Williams, dejando su lugar en el césped a Malcolm Aduares, que va a disputar estos últimos 3 minutos de primera mitad y presumiblemente toda la segunda. Tuvimos a los dos entrenadores, a Rafael Dudamel y a Ernesto Valverde, ambos dando indicaciones a sus pupilos. Recupera el Athletic, lo hace Alex Berenguer, erasora orain berriz ere talde bizkaitarra. Dani Vivianek luze, Berenguerren bila, Raúl García que eskuinera zabaldu nahi du, baloia hortxe dago, zeraietu berri den Malcolm Aduares, baina ez du kontrola egitea lortu eta alboko sakea izango da etxeko taldearentzat. Ezker hegaletik jarriko du baloia martxan Jorge Alejandro Rodríguezek, 21 urteko mexikarrak, Tlaquepaken jaiotakoa hain zuzen ere. Azkenean Jesus Alberto Alcantarri Lagadio luze atera du 6 zenbakidunak, Juradoren bila, ez da iritsi kontrolera, mexikarra ala ere aldaratzea bere taldekide bati, iritsi zaio hortxe Eskibel eta Jurado, Petxarromane baloia berreskuratu, hortxe barrutik Inigo Ruiz de Galarreta, zelai erdian Eibartarra, lagun baten bila, Berenguer aurkitu nahi du, ez da iritsiko kontrolera Nafarra, ala ere baloia kanpora bidali du atzelariak, Formiliano, erdiko atzelariak, berriz ere Atletik eta dauka baloia hementxe Iker Muniain, kapitainak barrutik lagun bat aurkitu nahi du, hortxe dago Mikel Vesga kontrola eta atzera Dani Vivian aurkituz, 3 zenbakidunak aurkariaren zelaian, Iker Muniaini baloia bueltatu nahi zion, azkarrago ibili da Colorado, Kolombiarrak baloia berreskuratu du, Juradoren bila, ondo, azkar ibili da Ruiz de Galarreta baloia lapurtzeko, eta Unai Simonekin jokatzeko hortxe Ander Herrera, barrutik Mikel Vesga, lehen zatiko azken minutuan gaude, oraindik utxean Nekaksak huts, Atletikek huts, Atletikek azken jokaldi honetan gola bilatu nahi du azkar Lekuek, albotik Alex Berenguer aurkitu du, berriz ere Berenguerrek Raúl Garcíarekin jokatu nahi zuen, ez du bere egitasmoa lortu, eta Nekaksako atzelariek baloia berreskuratu dute hementxe Andrés Felipe Colorado, falta jaso du kolombiarrak. Aurten etorritako erdilaria, Kortulua taldetik, Partizan de Belgrado nere aritutakoa, Sao Paulo, edo Deportivo Kalin, 24 urte ditu. Erdilari honek, falta jaso duenak, 45 minutua bete da oraintxe bertan, minutu bateko luzapena izango dugu hemen Estadio Victorian, beraz 46 arte, iritsiko gara, Alex Berenguer, Dani Vivian, nos iremos hasta el minuto 46 porque el cuarto árbitro ha alzado el cartelón indicando que se jugará un minuto más de primera mitad.
Recupera el Club Necaxa, baloia berreskuratu du zelai erdian, etxeko taldeak, azken aukeraren bila, atxeden aldira iritsi baino lehen, alere ondo, ibilida Mikel Vesga, baloia berreskuratzeko, mentxe Inigo Ruiz de Galarreta, zelai erdian, berriz ere Gasteiztarra aurkitu du, Vesga, Muniain barrutik, Berengerren bila, adi, arriskua egon daiteke, Berengerrek erdiraketa jarriko du bigarren zutoinera, baina ez dago inor, hortxe iritsiko da, hala ere Inigo Ruiz de Galarreta, baloia, kontrolatzeko erdiraketa Ibartarrak, Raúl Garziaren bila, eta kornerra lortu du bere alde Atletikek, lehen zatiko azken jokaldia izan daiteke, epaileak kornerra ateratzea utziko duela dirudi, bai alaxe da, Ales Berengerrek jarriko du martxan kornerra, bete da 46. minutua, baina Diego Montaño Robles epaileak kornerra ateratzen ustea dagako dio Nafarrari. Hortxe, jokaldia markatu, eskuinez joko du lagun baten bila. Gertu izan du gol olimpiarra Alex Berengerrek. Kanpora joan zaio oso gutxigatik bere erdiraketa. Pozoitua eta orain epaileak amaiera adierazi du, beraz jokalariak aldageletara doaz, goli gabe amaitu da lehen zatia hemen Estadio Victorian, Aguascalientesen, Zuzko Erroberak Club Nekasaren mendeurrena ospatzeko, momentuz goli gabe, Club Nekasa huts, Atletikek huts. Nos marchamos al descanso sin goles aquí en el Estadio Victoria de Aguascalientes con los fuegos artificiales para celebrar el centenario del Club Necaxa. Nosotros también que nos vamos a tomar un pequeño respiro guere bagoaz atxeden hartzera eta 15 minutu barro itzuliko gara partida honen Kopa Centenarioren bigarren zatiaren kontaketarekin, gero arte! Akziodunei 1.200 milioitik gorako dibidendua eman diegu zeinekin Euskadin ekonomia eta gizarte garapenerako ekintzak egiten dituzten. Kutxabank, hemendik. Estamos llegando a la vuelta. La misma hora, Mikel.
que el Athletic es un equipo que encandila a cualquiera que lo conoce. Mi esposa es futbolista, juega mucho, no tenía un equipo en España, fue al País Vasco, vio las actividades de Thinking Football, entendió la mitología y los valores del Athletic y se hizo de inmediato del Athletic, y debo decir que duerme con una camiseta del Athletic, de modo que puedo decir de primera mano que la gente se convierte al Athletic, porque cuando presencias el milagro, crees que las cosas son posibles, aunque la adversidad parezca decir lo contrario. A mí me parece muy importante en las iniciativas culturales de Thinking Football, los encuentros que se han hecho entre el cine y el fútbol, la literatura y el fútbol, que no se trata de un evento sobre el fútbol, sino de un evento con el fútbol. Esto es muy importante porque los propios jugadores del primer equipo se implican en las actividades, van a las conferencias, hacen preguntas, forman un grupo musical y tocan ahí. Entonces no se trata de decir el fútbol es una cosa que puede ser vista desde la cultura, sino que ambas actividades, estas dos maravillosas formas del juego y de la esperanza, se pueden mezclar. Entonces ahí esta confluencia me parece virtuosa. Creo que es muy importante reconocer la larga trayectoria del Athletic para fomentar la identidad, valores de juego limpio, el tener un fútbol que es parte de la cultura y no necesariamente del negocio. En un mundo en donde todo es competitividad en busca de un éxito fácil, el Athletic ha buscado el camino difícil de conservar las esencias, de conservar los valores, y por eso cuando gana, que lo hace, tampoco es un equipo que no lo logre, esto vale más la pena. Entonces estar asociado con lo que representa el Athletic es un privilegio y bueno, espero honrarlo propagando, por supuesto, estos valores a nombre de este equipo que pues tanto aprecio. Ahora en Blue Space, alquila tu trastero o almacén y paga solo €1 el primer mes. Blue Space. Dicen que el papel lo aguanta todo. Y es verdad. Al fin y al cabo, del dicho al hecho hay gran trecho. Rendir cuentas es recorrer dato a dato esa distancia que separa a la palabra de la acción. Y ACE Aurrera es un plan de acción. Proyecto ACE Aurrera deitugu. Primero fue el diagnóstico y la reflexión estratégica. Después, la presentación de la hoja de ruta hasta el 2026. Y ahora es hora de rendir cuentas. Algo que haremos de manera periódica para que tengas claro que este plan no es papel mojado. Se trata de un plan integral para todas las áreas del club. Parte del trabajo conjunto de la Junta Directiva y del equipo de gestión del club. Hemos escogido una metodología que nos permite trasladar la estrategia al campo de la acción y materializarla en resultados. Cada área del club establece sus objetivos a corto plazo. Los objetivos deben ser claros, medibles y ambiciosos. Y los objetivos se alcanzan mediante tareas concretas. El éxito de los primeros equipos depende de todas las áreas del club y por eso las acciones de ACE Aurrera están conectadas entre sí. El objetivo es transformar el club en una organización orientada a los resultados. Eso no significa que los consigas a la primera ni que los consigas siempre. Significa que tienes el mejor plan posible para conseguirlos.
La transparencia es fundamental y toda la información que ponemos a tu disposición responde a un sentido. Que puedas comprobar de primera mano que seguimos un rumbo, que cumplimos los plazos establecidos y que permanecemos alerta para contrarrestar los contratiempos y aprovechar las oportunidades que nos depara el trayecto. Porque el Athletic es una familia y además un club de fútbol. Un club único, con una política deportiva y un sentido de pertenencia diferenciales, pero también un club de fútbol. Y el fútbol es una industria, es una actividad deportiva, económica y social que construye y transforma un equipo masculino y femenino para obtener unos resultados. Sin resultados, no hay identidad que perdure en el tiempo. Aurrera Athletic Club. Athletic Club Aurrera. Chiqui, ¿sabes lo que hace? Que sepan tan bien. Son sus ricos cereales, mieles especiales y huevos también. Chiquilín, chiquilín. Receta única, sabor inimitable. De Artiach. Más importantes de la historia de nuestro club, como fue el título de Copa de 1973. Los nombres de aquellos jugadores permanecen en el imaginario colectivo de una generación que comenzaba a ir a San Mamés, que escuchaba vuestras jugadas, imaginándolas por la radio o leyendo las crónicas de los periódicos, incluso coleccionando vuestros cromos como si fueseis, como erais en aquel momento, sus ídolos. Eso a estas personas, a esa generación, les vinculó al Athletic con una fortaleza que hoy todavía perdura, como podemos comprobar. Gracias por la invitación que ha hecho el Athletic hacia nosotros, hacia el Castelló. Y después, pues, recordar viejos tiempos de 50 años, aunque son muchos, pero ha sido bonito y emocionante porque hemos visto, o he visto, mejor dicho, gente de aquel partido y siempre te vienen recuerdos de aquella fecha tan inolvidable. Primero para el Athletic que ganó y después pues, para nosotros que participamos en un evento como una gran final de la Copa del Rey. Bueno, ese momentu horietan ailatzen zela jolastera partidu eta, bueno, badek ez duzak jolastu inberdala eta partiduki aldain guztia egitekoetan irabaztea. Baina gauzak ikusi hau izan beste dauela, ez dago zen beste, preokupazio bakarrik handik izola partidu irabazi inberdala.
Teniendo en cuenta que yo había llegado al primer equipo hacía un par de años, para mí fue algo, digo, importante e inolvidable. Es que de entrada casi ya tienes y ganas una copa, pues ¿no? es algo bonito. Bueno, sí, teníamos un gran equipo, pero también sabíamos lo que teníamos enfrente, que era un Athletic de Bilbao que era muy copero. Jendea kanpokoek da ikusi, eta area begiratzen da. Ikusten duzen gazta da, mugimenduek, jendena, eta nik uste nejoraz, mareatzen ari nahi, ze pasatzen da. Pero eske behen mugimenduek, afizioakoek, kristona zen, gauza oso handia. Atxuri arte etorri zen autobusia. Eta aurreneko herriak Bizkaikoa gelditu gara Otxandion. Otxandionan, plazanan gelditu gara, eta taberna eta denak jendeak eta positola, txampainak eta txapoteiak eta gutzako, guk autobusen hartu eta autobusen barri, poean, ozean, dana posik, eta aldemenen bidien, urkiolatik handa urkiolatak jeixera, dena aldap, kamino denak ondun dagoztenien, dena petaute, jendea, asko, koetiak botatzen, herriratza aiatzen gara, Durangoa aiatzen gara, Durangon gelditu gainean, han Eskurdien, eta gero jurretatek kamino generalak di, hasta Atxurian etorri ginen. Aldamene jendiek badatzen beharrak egiten, dena utzi eta korrika urtzen ziren animatzea eta lego. Impresionantia. Para nosotros, que lo vivimos, la verdad es que sí, que fue algo impresionante. Y no te digo nada, cuando después del partido cogimos un autobús y cuando llegamos a Burgos nos metían en un camión, descapotable, claro, o sea, el camión abierto. Bueltan gara Aguascalienteseko Estadio Victoriatik, Athletic kluben gizonezkoen lehen taldearen bigarren lagunartekoa zuzenean eskaintzen ari gara. Athleticek hainbat aldaketa egingo ditu baita ere ikusi dugu irudietan. Etxeko taldea Klub Nekasak bi aldaketa prestatzen ari zituela, beraz Athleticen taldea errepasatuko dugu lehenik eta behin. Unai Simon mantenduko da ATP-an, atzelari lanetan Hugo Rincón eskuinetik, eskerretik Jon Morcillo eta erdiko atzelariak Perun Olaskoain eta Beñat Prados izango dira, haien aurretik Euskarri lanetan Unai Vencedor eta Unai Gómez eskuinegalean Malcolm Aduares lehen zatiaren amaieran sartu dena eta Niko Serrano eskerrean egongo dira, eta bi aurrelari jarriko ditu orain Ernesto Valverdek, Gorka Guruzeta eta Javier Martón debuta egingo du Villafrancako nafarrak, Realeko fileletik datorren aurrelariak, beraz hauxe dira aldaketak bigarren zatiari ekiteko. Hasi da bigarren zatia baitare, bi aldaketa egin ditu Rafael Edgar Dudamelek Klub Nekaksan, 10 zenbakiarekin Daniel Andrés Mantilla eta 21arekin Alek Alvarez sartu dira. Beraz, orain ikusiko dugu nola gelditzen den talde mexikarraren talde osoa. Hasi da, esaten dugun moduan, bigarren zatia. Ha comenzado la segunda mitad aquí en el Estadio Victoria con cambio múltiple en el Athletic. Solo se mantiene Unai Simón desde el inicio y Aduares, que ha entrado en el tramo final de la primera mitad en sustitución del lesionado, recordemos, Nico Williams. El resto son nuevos para la segunda mitad, es decir, Hugo Rincón por la banda derecha en defensa, por la izquierda Jon Morcillo. Los centrales son Perun Olaskoain y Beñat Prados. En el doble pivote forman Unai Vencedor y Unai Gómez. La banda derecha para el mencionado Aduares, la izquierda para Nico Williams, arriba para los goles. En la punta de lanza Gorka Guruzeta y el debutante Javier Martón. En el Necaxa, que han entrado con el 10,
Daniel Andrés Mantilla y con el 21 Alek Álvarez. Beraz, jokoan da bigarren zatia, lehen minutua beteta da dagoeneko hemen Estadio Victorian, Peru nolaskoain, atzerari lanetan. Sociedad Deportiva Eibarren utzita jokatu ostean iragan denboraldean, orduan zelai erdian aritzen zen Zumaiarra, orain bi partidak jokatu ditu erdiko atzerari gisa, hementxe Peru nolaskoain, falta egin dio Facundo Agustín Batista aurrelariari, hementxe Montevideon jaiotako aurrelaria, eta martxan da bertz ere baloia. Hortxe dago Klub Nekasa erasoan. Adi baloia eta gola. Berreskuratu egin du Martonek gola eta bere lehen gola lortu du Nafarrak. Sorpresa hartu dugu zelaian eta ermaietan baita ere. Marton argi ibili da baloia berreskuratzeko eta Nafarraren lehen gola 2 minutu besterik ez daramatza Atletikeko elastikoarekin baloia lapurtu eta hogei zenbakidunak gaueko lehen gola hemen Atletikeko saletuak gola ospatzen, hemen errepikapena ikusiko dugu. Argi ibili da Javi Marton baloia atezainari lapurtzeko, hementxe errepikapena eta ondo gainditu du Nafarrak Ezekiel Unzain atezaina. Berriz ere jokaldia hemen errepikatuta. Gol Atletikek 58. minutuan Atletika aurretik da markagailuan. Javi Martonen gola. Nekasak huts Atletikek bat. El gol de Javi Martón que se estrena. Apenas llevaba 2 minutos sobre el césped. Llegar y besar el santo, como diría aquel. Gol de Javi Martón, que fue el máximo goleador del filial de la Real Sociedad la pasada temporada, que llega a la disciplina del Athletic desde el club Txuri Urdin, y que nada mejor que presentarse con un tanto en este segundo amistoso de la pretemporada del Athletic, que busca el segundo, lo intentaba desde lejos con un disparo potente que atrapó a este hombre, que viene de hacer un grave error, de cometer un error grosero en ese balón que le ha robado Javi Martón. Vemos repetido el disparo de Jon Morcilloren saiakera urrutitik, barrurazioan, baina orain ondo aritu da atezaina. Akats nabarmena egin du argentinarrak. Martón argi ibili da baloia lapurtzeko eta bere lehen gola Atletikekin sartzeko. Beraz, Atletik aurretik markagailuan Necaxa galtzen ari da bere mendeurrena ospatzen ari den partidan. Martonen golari esker Atletik aurretik. Eta aurrera joatea eskatu die Unai Simonek, bigarrenaren bila, luze joko du arabarrak. Gogoratu zuzenean gaudela hemen Aguascalientesen iluntzeko 10:04 zuzenean. Bilbon 6:04. Badaudo jende desente zuzenean partida hau jarraitzen, eskerrak guztioi. Gehien bat Bilbon oso goiz delako, jendea orain lanera sartzeko edo sartzetik gertu egongo da, beraz eskerrik asko guztioi gurekin egoteagatik. Gracias a todos, por supuesto, por estar junto a nosotros aquí en directo en el canal oficial de YouTube, cuando son las 10:15 de la noche aquí en Aguascalientes, las 6:15 de la mañana en Bilbao, en Euskal Herria. Así que a los que habéis madrugado para estar junto a nosotros, muchísimas gracias. El Athletic que quiere dar alegrías a los aficionados que han madrugado, que están aquí con nosotros para seguir en directo las evoluciones de su equipo. Por supuesto que encantados de contároslas. Aquí en directo juega el conjunto vizcaíno. Hay falta ahora de Unai Vencedor sobre el capitán, sobre José Joaquín Esquivel. Falta egin dio Rekaldeko erdilariak etxeko taldeko kapitainari. Jabetza Necaxari dagokio. Orain erosoago Athletic aurretik markagailuan dagolarik. Falta aterako du etxeko taldeak.
Badatoz errematera, hainbat jokalaria hain zuzen ere lau aria ertzean, Atletikeko 8 defentsan, martxan jartzeko prest Nekaxako jokalaria hortxe da Formiliano, baloia buruz are barrura eta Unai Simonen geldiketa itzela, ondo Murgiarra etxeko taldearen gola ekidinez, hementxe Unai Simon irudietan orain kapitaina gure atezaina, kornerra izango du, etxeko taldeak bere alde, partidako bigarrena beraientzat, ezker hegaletik jarriko dute, baloia bigarren zutoinera, Adi berriz ere arriskua, buruz, sartu da, errematea egitera, uste dut Formiliano izan dela berriz ere, hementxe errepikapena, ona izan da, geldiketa que paradón de Unai Simón, para evitar el empate del Club Necaxa. Buena intervención del guardameta Alavés, aquí vemos de nuevo la acción repetida, ante el cabezazo que iba dentro del conjunto local, del conjunto hidrocálido. Hemen orain izketan Jesús Alberto Alcántar eta Beñat Prados. Bi jokalariak atzelari lanetan gaurkoan. Prados ere utzita egon zen pasaden denboraldian Mirandesen, askotan posizio horretan jokatzen zuen Nafarrak. Aurten ere horasi du denboraldi aurrea Ernesto Valverderekin. Luze jodu Unai Simonek. Martonen bila, golegileak ez du kontrola egitea lortu, hortxe dago Niko Serrano. Serrano lurrera bota dute. Eta falta adierazi dio Marresainak Nafarrari. Serrano ere utzita egon zen Mirandesen pasaden urtean, hala ere zuen ez dare sorte handirik izan, Alex Petxarromanen antzera, lesio asko jasan zituen Nafarrak, eta orain berriz ere Athletic klubera itzuli da. Hortxe Jon Morcillo, atzelari lanetan Zornotzarra, Aduaresekin jokatuz, badator bere zelaira, baloia kontrolatzera, Masazpi zenbakiduna atzera, hortxe dago Beñat Prados, Batistaren presioa, ondo Prados, Batista gaindituz, eskerrera jokatu nahi zuen, hortxe zegoen Morcillo, baloia nolaskoaini jauzi zaio, ala ere falta egin du Zumaiarrak, eta txartela erakutsiko diote, 23 zenbakidunari hementxe irudietan Peru nolaskoain, Nekaxako jokalariarekin hizketan, falta argia egin dio Zumaiarrak, eta txartela lehena, partidako lehena, Gipuzkoarrarentzat. 55. minutuan beraz, bigarren zatiko 10, bete dira ia dagoeneko hemen Estadio Victorian, gogoratu Athletic aurretik dela markagailuan, Javi Martonen golari esker. Falta aterako dute txekoek orain, berdinketaren bila Necaxa. Badatoz errematera, etxeko taldeko bost jokalari, estrategia jokaldian, baloia ona da, errematea buruz, berriz ere ondo Unai Simon atepean, baloi hori jasotzeko. Simonek eskuarekin motz jokatu du hortxe Beñat Prados, Unai Vencedor, Vencedorrek eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Jon Morcillo, barrutik Gorka Guruzeta aurkitu du Aduares, Aduaresek baloiaren norantza aldatu, falta jaso eta gainera txartela erakutsiko diote Nekaxako jokalariari. Zorionez altxatu da arazori gabe Malcom Aduares. Hemen ikusiko dugu errepikapena, falta argia izan da. Banabil Oker, orain ikusiko dugu norden txartela ikusi duen jokalaria, Banabil Oker, Cristian González da, baina segiduan konfirmatuko dugu, erasora dator Hugo Rincón, arrobiko jokalariak erdirak eta ona, ez da iritsiko Marton, kornerrera bidali dute baloia Necaxako atzelariek,
Hementxe ikusiko dugu errepikapena, Pradosen baloia oso ona. Ondo ere erasora bidean Hugo Rincón, Baltierrako eskuin egaleko atzelariak erdirak eta beti jarri du. Eta ez da iritsi Marton errematera, baloia kornerera bidali dutelako, hementxe Aduarez. Baloia martxan jartzeko prest. Bigarren zatiko 11. minutuan, hementxe Aduarez, baloia penalti puntura, hortxe dago Andres Felipe Colorado baloia aldentzeko. Aldaratzea nahi Vencedorri jauzi zaio hortxe Martonek errematea buruz egin du, nahiko bakarrik zegoen, baina ez du adierazi bai azkenean aurreratuta zegoen. Jokoz kanpo adierazi du Marrasainak. Arraroa zen hain bakarrik egotea aurrelari bat area barruan, horregatik bere errematea ez da hain zehatza izan. Hortxe erasora berriz ere Klub Necaxa. Daniel Andrés Mantilla, eskerregaletik orain 10 zenbakiduna. Baloiaren jabetza galdu du. Hortxe Hugo Rincón, baloia jartzeko arduduna berriz ere alboko sakea izango du nafarrak. Presari gabe Athletic. Mentxe Paia orain jokalariekin izketan. Hugo Rinconek motz jokatu du. Gorka Guruzetarekin barrutik Unai Gómez Bermeoko erdilaria aurkitu du. Vencedor, badator erasora Morcillo. Morcillo aurkariaren zelaira iritsi da, hortxe dago Aduarez. Aduarez eskeregalera itxatxita, barrutik Aduarez jaurtik eta saiatu du 17 zenbakidunak. Oso urruti irten da Unsainek defendatzen duen atetik eta beraz ateko sakea izango da etxeko taldearentzat. Badagoia martxan baloia. Hementxe mexikarrak erasoan. Orain eskeregaletik saiatuko dira. Niko Serrano enpresia ona, baloia berreskuratu du nafarrak. Marton lurrera. Bere Vencedorrentzat aldaratzea Guruzeta, Adi arriskua egon daiteke Aduarez area barruan. Ondo itxidio atea Formiliano, kala ere aldaratzea Guruzetari jauzi zaio Morcillo que erdirak eta jardezak penalti puntura buruz aldendu dute arriskua etxeko atzelariek. Berriz ere Vencedorrek berreskuratu du baloia, nolaskoain Vencedor zelai erdian. Vencedorrek eskerrera zabaldu du, hortxe dago Morcillo kontrola ona Aduarez berriz ere Morcillorekin. Aduarez berriz horadi arriskoa egon daiteke. Aduarezek erdirak eta jardezake lurrera jauzi da Irristegin ostean 17 zenbakiduna. Eta Necaxako atzelariak baloia lapurtu dio. Ondo ala ere Peru nolaskoain baloia kanpora bidaltzeko. Kontraerasoa ekidinez. Alboko sakean Necaxaren alde. Eskuin egaletik jarriko du martxan etxeko taldeak. Hortxe Fabricio Rosman Formiliano. Andres Felipe Colorado, kolombiarrak hortxe dauka baloia bere oinetan. Berriz ere alboko sakea mexikarren alde. Azkaratera dute orain presas ari dira etxekoak. Berdinketaren bila Adi badator erasora Daniel Andrés Mantilla. Lurrera jauzi da, baloia Hugo Rinconek berreskuratu du. Cruza la divisoria, el lateral diestro de Valtierra, cae al suelo, no hay falta, recupera el propio Daniel Andrés Mantilla, uno de los jugadores que ha ingresado en la segunda mitad, como lo van a hacer otros dos de sus compañeros. Se preparan nuevos cambios en las filas del conjunto que dirige Rafael Edgar Dudamel. Entra con el 30, vamos a ver quién es el jugador elegido. También lo hace con el 25. Otro de los jugadores que estaba en el banquillo. Teníamos unos números que no coinciden con los jugadores que entran ahora mismo al terreno de juego. Enseguida intentamos averiguar la identidad de los dos jugadores que entran al terreno de juego. Se marcha Batista. Parece que entra por su demarcación Maximiliano Joaquín Silvera. Y también Rogelio Cortés. Aldaketa bikoitza berriz ere Necaxak. Uste dugu Rogelio Cortés eta Maximiliano Joaquín Silvera zelairatu direla.
eta gutxienez Facundo Agustín Batista zelaitik irtetzen ikusi dugu, beraz beste bi aldaketa. Necaxa taldea Nadi berdinketaren bila orain talde mexikarra ondo ibili da Atletikeko atzelarien lerroa, baloia berreskuratu du eta orain Adu Ares kontraerasora dator hementxe Gorka Guruzeta zelai erdian Hugo Rinconekin jokatuz. Hugo Rincone barrutik Adu Ares aurkitu du berriz ere Guruzeta. Guruzetak Adu Aresekin hortxe Benzedorrek atzerago Perun Olaskoanekin berriz ere Benzedorri. Bueltatu dio baloia. Eta orain erasoan Athletic. 25 zenbakiduna azkenean Vicente Poggi eta 30 Ricardo Monreal. Necaxako webgunean ikusi ahal izan dugu gutxienez. Beraz, haiek izan dira bigarren zati hau jokatzeko hautatuak. Vicente Poggi erdilaria eta Ricardo Monreal aurrelaria. Erasora talde mexikarra. Orain Peñat Prados bere taldekidei intentsitate gehiago eske. Kornerra lortu dute etxekoek. Bigarren zati honetan 3 daramatzate partidan. 15 zenbakiduna jarriko du martxan. Kornerra Brian Eduardo Garnikak. Erasoan berriz ere etxeko taldea. Eskuine galetik jarriko dute erdiraketa di. Unai Simonen irteera ez da iritsi arabarra. Zorionez baloiak ez da iritsi. Ricardo Monreal aurrelariaren gana. Zen eta horre ikusi dugune moduan. Peñat Pradosek buruz kornerera bidali du. Ezker galetik jarriko dute baloia martxan Adi. Bakarrik sartu da errematea egitera atzeko lerrotik. 23 zenbakiduna lan Isidro Montes. Real Abilesen ibili zen utzita pasaden denboraldian, oso gaztea baita ere 22 urteko atzelaria, hemen errepikapena buruz bakarrik errematu du area txikian eta ondo kokatuta zegoen Unai Simón baloi hori jasotzeko. Buena ocasión del central nacido en Hermosillo, que estuvo cedido en el Real Avilés el pasado curso, canterano del Club Necaxa, vuelve a la que es su casa y que ha estado cerquita de hacer el empate en este minuto, casi 65 de partido. Berdinketaren bila, Club Necaxa, inbat aldaketa egin ditu etxeko taldea, gogoratu Atletikek atsedenaldian, ia talde guztia aldatu duela, minutuak eta esfortzuak banatuz Ernesto Valverdek, orain lurrean Necaxako jokalari bat, zorionez altxatu da arazorik gabe, Alan Isidro Montes da, azken jokaldian protagonista izan den atzelaria, baroia martxan jarri du Atletikek, hala ere gutxi iraundio jabetzak. Daniel Andrés Mantillak berreskuratu du baloia, atzera hortxe dago Ezequiel Unzain, argentinarrak, luze joko du eskuinez, eskuine galera, bere taldekiaren bila, hala ere azkarrago ibida Jon Morcillo, baloia buruz ikutzeko Unai Gomez, Adu Ares barrutik, badator arriskua sortzen saiatzera falta egin diote bilbotarrari, baloia mantenduko du Atletikek. Garren zatiko 20 minutu bete dira dagoeneko hemen Aguascalientesen, Mexikoko erdialdean kokatuta dagoen hirian. 874.000 biztanle inguru ditu hiri honek, Mexikoko handienetako bat. Beraz, toki ederra Atletikek partida hau jokatzeko gogoratu Klub Mexikarraren mendeurrena ospatzen ari garela gaur. Oraingoz, bilbotarrak aurretik markagailuan Martonek
Partidako 47. minutuan egindako golari esker. Berdinketa nahi dute txekoek. Festa oraindik haientzat hobea izateko. Eskuine galetik orain erasoan. Eskibelek baloiaren norantza aldatu du. Eskerretik dator erasora Rodríguez. Montes. Atzera berriz ere Unzain atezainarekin. Luze jodu eskuinez. Garnikaren bila. Hementxe armaietan Necaxako hainbat saletu. Partidaz gozatzen. Berriz ere erasora talde mexikarra. Barrutik Colorado katzera Montes aurkitu du. Montesek Jesus Alberto Alkantarrekin luze jodu. Kaboreako erdiko atzelariak Unai Gomezek baloia berreskuratu. Atzera jokatu nahi zuen Vencedorrek. Ez du bere egitasmoa lortu. Berriz ere erasora orain Necaxa. Adi arriskua egon daiteke. Erdiko bidetik dator erasora talde mexikarra ondo. Ibida hala ere Unai Gomez baloia berreskuratzeko orain kontraerasoan Aduares. Guruzetak gaurtik eta egin dezake. Zutoñera baloia. Adi arriskuak aurrera darrai hementxe Niko Serrano baloia arera jarri nahi du berriz ere. Niko Serrano kiskin egin dio bere aurrean zegoen atzelariari. Baloia bigarren Zutoñera iritsiko da hementxe Aduaresek kontrola. Baloia kies egitea ekidin du berriz ere Aduares barrutik hementxe Unai Gomezek baloia kontrolatu atzera jokatu du Morcillorekin. Vencedor atzerago Prados aurkituz. Prados badator ere erasora. Pradosek eskerrera zabaldu du baloia hortxe dago Aduaresi atea itxiko diote Aduaresen erdiraketa penalti puntura. Ez da itxiko Marton. Ondo atzelariak orain arriskua deusestatzeko. ¿Qué ocasión acaba de tener Gorka Guruzeta? El disparo durísimo. Lo ha repelido el poste de la portería defendida por Ezequiel Unzain. Enseguida veremos la acción repetida. La ocasión que ha sido buenísima para poner más tierra de por medio en el marcador por parte del delantero donostiarra. Recupera el Necaxa. Atzetik hasiko da berriz ere txeko taldea. Berdinketaren bila. Sustoa jaso du orain txeko taldeak. Gorka Guruzetaren jaurtik eta bortitzaren ostean. Baloiak Zutoñean jodu. Eta oso gutxigatik ez da iritsi bigarrena Atletikentzat. Hortxe dago Beñat Prados. Beste aldaketa bat prestatzen ari da Klub Necaxan. Ean orden partidan sartzen denak. Hemen errepikapena Gorka Guruzetaren eskuinka da oso bortitza. Zutoñera zuzenean joan da. Eta oso gertu esan dugun moduan Atletiken bigarrena. Berriz ere zuzenekora itzuli gara. Egin du aldaketa Necaxak. Hementxe irudietan Misael Domínguez zelariratu den jokalaria Brian Eduardo Garnikaren ordez. Por tanto, nueva permuta en el conjunto local. Ha ingresado en el césped Josué Misael Domínguez, jugador nacido en Saltillo, México, internacional sub-20 y que tiene pasado en clubes mexicanos como el Tijuana, el Cruz Azul o el Monterrey. Hemen Unai Simón irudietan Atletik orain beste falta bat defendatuz. Eskuine galetik jarriko dute martxan baloia Adi penalti puntura. Berriz ere ondo Adi ibili da Peru nolaskoain baloia kornerrera bidaltzeko. Beste bat hiru daramatzate bigarren zati honetan etxekoek. Orain eskuine galetik aterako dute. Misael Domínguezek jarriko du baloia martxan. Motz egin du. Orain erdiraketa urrunagotik dator bigarren Zutoñera. Baloia Adi, jokalari bat lurrera, ez da ezeregon epaiaren iritziz. Eta Gorka Guruzetak arriskua aldenduko du berriz ere. Jabetza Necaxari dagokio. Hementxe Mantillak egin du kontrola. Eskerregalean erasora dator
zelaidatu berri den jokalaria Josue Misael Dominguez. Hala ere, azkarrago ibili da Hugo Rincón baloia bereganatzeko. Hortxe Unai Simon, luze eskuinez, Martonen bila, Martonek baloia babestu nahi du. Hala ere, Jesus Alberto Alcantarek lapurtu dio. Hortxe Mantilla, Mantilla, Alan Isidro Montesekin, berriz ere Barrutik Mantilla. Amar zenbakidunak orain Barrutik jokatzen. Hementxe Andrés Felipe Colorado. Colorado barato derasora. Eskuinera zabaldu du baloia. Hortxe dago González. González eta Mantilla, berriz ere Colorado. Colorado atzera. Hortxe dago Formiliano. Formiliano que eskuinerago. Berriz ere orain eskuine galetik. Erasoan etxeko taldea. Barrutik aurkitu dute orain Josue Misael Domínguez. Mantilla, berriz ere Amar zenbakiduna protagonista erasoko jokaldian. Erdiraketa jarri du Gonzálezek. Ez da iritsiko errematera Monreal. Eta mantxo Unai Simonek baloi hartuko du. Badator presiora baita ere Monreal. Hortxe Peru Nolaskoain atzetik hasiko da berriz ere Atletik. 73. minutura iritsiko gara aurki gogoratu. Bizkaitarrak aurretik direla markagailuan Javi Martonen goleri esker. Debuta eta gola. Hortxe Jon Morcillo. Morcillok vencedor aurkitu du. Vencedorrek eskuinez luze. Niko Serranoren bila area barruan Nafarra. Ez da iritsiko kontrol hartara eta baloia jasoko du arazorik gabe Ezekiel Unsainek. Luze eskuinez, bere taldekide baten bila. Adator erasora orain Alan Montes, baloia galdu du ala ere. Hortxe dago Hugo Rincón, Unai Gómez. Biak arrobiko jokalariak adi, baloia oso nada. Gorka Guruzet, Marton barkatu, area barruan Marton eta gola. Martonen bigarrena, Jokos kanpo eske zeuden Nekaxako jokalariak ez du ala adierazi Marrasainak eta bigarrena hartu du Martonek. Gola Atletikek 74. minutuan. Javi Martonen bigarrena. Klub Nekaxak bi. Klub Nekaxak huts, Atletik Klubek bi. Javi Martonek bi. El segundo de Javi Martón llega en el minuto 74 de partido. Se ha vuelto a quedar solo delante del portero y no perdona al delantero navarro. Aquí vemos la acción repetida. Buena acción combinativa del Athletic. Pedían fuera de juego, vemos que no lo hubo. El balón es buenísimo de Unai Gómez. Tuvo algo de suerte en el rechace de Javi Martón, que define a la perfección ante Ezequiel Unsain. Marca el Athletic, marca el segundo Javi Martón. Club Necaxa 0, Athletic Club 2. Bigarrena beraz Athletic entzak, biak Javi Martonek lortu ditu. Estrenaldi ezin hobea aurrelari nafarrarentzat, hemen irudietan gola ospatuz. Pozarren eta bere taldekideen zorionak jasoz. 75. minutura iritsiko gara aurki beraz ordu laurden. Besterik ez da falta hemen Aguascalientesen Nekaxaren etxean. Huts eta bi irabazten ari da Atletik eta beste aldaketa bat egingo du etxeko taldeak. Bostarekin Andrés Felipe Coloradok. Amazazpi zenbakiari. Orain bai Rogelio Cortezi bere lekua utziko dio. Hementxe irudietan Rogelio Cortez, jugador que se acaba de incorporar al partido, nacido en Jiutepec, canterano de 19 años. Erasora dator orain eskere galetik. Necaxa golaren bila, jaurtik eta are hartzetik egin du etxeko taldeak. Osatzen ari da zaleak, naiz eta bere taldea atzetik dagoen markagailuan. Hemen errepikapena ona izan da orain jokaldia eskere galetik. Erdirak eta atzera jarri du Domínguezek eta jaurtik eta ez da ona izan. Ateko sakea martxan jarriko du Unai Simonek.
Azken ordu laurdenean murgilduta dagoeneko partida. Horatu Atletik aurretik dela markagailuan. Javi Martonek egindako 2 golei esker. Hemen Rafael Edgar Dudamel, txeko taldeko entrenatzailea. Bere jokalariei hainbat aspektu zuzenduz. Horatu Necaxa ligan buru belarri dagoela. 3 jardunaldi jokatu dira Mexikoko lehen mailan. 2 punturekin Necaxa 4. sailkatua dago. Talde honek 18 titulu, 18 garaikur lortu ditu, 7 ligas, 6 kopa. Adibidez, 2 aldiz txapeldun izendatu zen. Mexikoko Superkopa ere irabazi zuen, txapeldunen Kopa Mexikon, CONCACAFeko txapeldunen Kopa hobeto esan da, eta CONCACAFeko Rekopa ere, beraz, talde garrantzitsua da Mexikoko futbolean. Orain erasoan berriz ere Javi Marton, atzera. Hugo Rinconekin jokatuz, Benzedorrek atzera gortxe, Beñat Prados, Nolaskoain, berriz ere Prados. Pradosek aurrelari baten Monrealen presioa dauka gainean, falta egin dio Monrealek Beñat Pradosi. Baloia Atletikena izango da. Unai Simonek aterako du falta hau. Luze joko du Eskuñez. Martonen bila, ez da iritsiko Nafarra. Baloi aldendu dute Necaxako atzelariek, orain kontraerasora dator etxeko taldea. Golaren bila, eskerregaletik erasoan orain Necaxa. Badoa erasora, ala ere ondo ibili da Hugo Rincón. Azkar jarri dute martxan baloia etxekoek. Eskuña galera orain. Fabrizio Rosman Formiliano. Erdiko atzelariak eskerrera. Ez dago inor bertan, beraz ateko sakea izango du Atletikek. Hemen irudietan Ernesto Valverde orain. Nahiko posik. Bere taldea egiten ari den lanarekin. Txartela Unai Simoni, baliteke denbora galtzeagatik, hori ikusi dugu irudietan, beraz beste txartel bat apuntatuko dugu, 3. partidan gogoratu, Nolaskoainek ere ikusi duela Atletiken, beraz Nolaskoain eta Unai Simon, txartelarekin 2 amonestados en el Athletic, en esta segunda mitad, Perú Nolaskoain y ahora acaba de ver la cartulina amarilla Unai Simon. Luze jodu. Beste atesainak Ezekiel Unsainek. Monrealen bila. Erasora orain eskerregaletik berriz ere. Klub Necaxa adi. Ez da iritsi Beñat Prados, baina zorionez baloia aldentzea lortu dute Atletikeko atzelariek. Hortxe Jon Morcillo. Erasadora datore Zornotzarra. Sufritu zuen pasaden denboraldian. Lesionatu egin zen Gironaren aurkako partidan, eta orain zorionez denboraldi aurreari ekiteko osasuntsu dago bizen bakiduna. Baloia berreskuratu dute Necaxako jokalariek adi. Arriskua egon daiteke hementxe Monreal lurrera jauzi da 30 zenbakiduna, falta egin diote eta gainera txartela ikusiko du Nolaskoainek, 2. izango da Zumaiarnarentzat. Beraz jokalari bat gutxiagoarekin geldituko da Ernesto Valverderen taldea. Hemen errepikapena Perú Nolaskoainek falta egin dio Monreali eta 2. txartela erakutsi dio epaileak. Beraz Nolaskoain kanporatua izan da, como ya ocurriera en el partido anterior con la expulsión de Alex Berenguer. Perú Nolaskoain que también debe abandonar antes del tiempo el encuentro tras ser amonestado por segunda vez en este partido. Beraz, amar jokalarirekin gelditu da
Athletic. Azken 9 minutu hauek jokatzeko falta arriskutsua izan daiteke Klub Nekaxaren alde, 4 jokalari esian. Nekaxako 3 area barruan errematearen bila, zuzenean jaurti du Nekaxako jokalariak. Gora joan zaio bere saiakera, ateko sakea izango da Atletikentzat. Unai Simonek jarriko du baloia martxan. Gogoratu 10 jokalarirekin gelditu dela Athletic, Peru Nolaskoainen bigarren txartel horiaren ostean. Beraz, txeko taldeak orain nagusi gutxienez zelaian, jokalari bat gehiagorekin. Hemen ikusten dugu irudietan. Nolaskoain kanporatua izan dela gogoratzen dutela. Hemen Ernesto Valverde epaiarekin hizketan, ez dago ados Athleticeko entrenatzailea epaiak hartutako erabakiarekin. Hala ere partidak aurrera darrai. Alboko sakea martxan jarri du Hugo Rinkonek. Niko Serranoren bila, orain alboko sakea. Etxeko taldeari dagokio, eskerregaletik aterako dute gaur zurigorriek. Atzetik hasiko da orain talde mexikarra, Formiliano, González. Ez da iritsiko kontrol horretara. Alboko sake aterako du Jon Morcillok. Erasoan berriz ere Necaxa, golaren bila. JK, txeko taldea hementxe Monrealek baloia utzi dio bere taldekideari. Dominguezi erdiraketa ez da ona izan eta Pradosek berreskuratu du baloia. Orain Prados erasora dator. Pradosek atzera Morcillorekin, Morcillo kluse ez du inolako arazorik nahi. Zornotzarrak Martonen bila. Hala ere orain Askar berreskuratu du jabetza Necaxak. Hortxe erasora talde mexikarra, eskuinegaletik badator Mantilla. Mantilla marsen bakiduna, aurreratuta zegoen, alaxe da bai. Eta jokoz kanpo beraz baloia Atletiken alde. 6 minutu besterik ez dira falta. Atletik aurretik markagailuan gogoratu. 2 gol egin ditu Javi Martonek. Hemen aurreko jokaldiaren errepikapena. Jokoz kanpokoa adierazi diote Necaxako aurrelariari. Aurreratuta zegoen. Beraz Atletiki dagokio baloia. Izketan orain epailea Unai Vencedorrekin. Ritmo que ahora es algo más pausado. También se para un poquito el partido. Parece que debe haber algún problema en el terreno de juego. Se acerca el juez de línea, el colegiado también, hacia la posición de Unai Simón. Veremos en qué queda todo. De momento pide calma el colegiado. El partido detenido. Partida etenda. Jokalariak ura edaten ari dira. Iuntzeko 11 hamar gutxi hemen Aguascalientesen. Beroa ez da hain handia, baina esfortzua bai eta noski jokalariek urtragoizka bat edatea eskertzen dutela. 5 minutu hauek jokatzeko, ondo etorriko zaie. Hori, badoa jendea bere etxera. Partidaz gozatu ostean. Ikuskizuna ona izan da, orain Simon izketan epaiarekin. Jende gehiago zelaitik alde egiten. Eta orain Simonek baloia berriz ere martxan jarriko du. Luz Eskuinez. Atezain Arabarrak. Martonen bila. Atzerariek urrundu dute. Hortxe kontraerasoan orain Necaxa. Ezker hegaletik badator. Golaren bila.
Dudamelen taldea. Mentxe jaso du baloi hori Rogelio Cortezek. Orantza aldatuz, eskuine galean González aurkitu du. Hementxe eskuine galeko atzelariak erdiraketa jarri du Monrealen bila. Ondo aldendu du arriskua Atletikek. Alboko sakea izango du Klub Nekaksak bere alde. Orain ezkerre galetik erasoan etxeko taldea. Jesus Alberto. Alcántar. Formiliano, luze. Ez du aurkitu taldekide bat uruguaidarrak. Simoni iritsi zaio baloi hori. Eta luze joko du. Atezain arabarrak, Martonen bila berriz ere. Gaur bigol egin dutu bigolak Nafarrak. Pozik amaituko du ziurrenik Realeko filialetik etorritako aurrelariak. Bere debutean bigol lortu baititu. Morcillo katzera berriz ere Unai Simonekin. Simonek luze eskuinarekin gogoratu jokatu gabe gelditu direla aulkian ordezko atezaina Alex Padilla. Unai Egiluz, Durangarra eta Juniore Bita. Hirurak Bilbao Atletikeko jokalariak. Lehen partidan Guadalajaran Txibasen aurka jokatu zuten gaur. Ez dute parte hartu bigarren lagunarteko honetan. Atletik berriz ere erasora joateko nahian. Hala ere Nekaksak baloia berreskuratu du. Eskuine galetik erasoan orain etxeko taldea. Erdireketaren bila datore Mantilla. Unai Gomez azkarrago ibili da. Alboko sakera bidali du baloia Bermeotarrak. Jabetzak etxeko taldeari dagokio. Hortxe eskuine galean Cristian Osvaldo González. Barrutik berriz ere Mantilla aurkituz, orain falta egin du Gorka Guruzetak. Berriz ere baloia etxeko entzat izango da. Azken minutuan sartuko gara aurki. Gogoratu Atletikek bi goleko abantaila daukala. Falta areara jarriko du Nekaksak orain sortzi jokalariaria barruan. Hala ere motz jokatu dute jaurtiketa luzea eta urrutitik saiatu du Nekaksak. Berriz ere aldaratzea jauzi zaie eta ondo Unai Simon baloi hori gelditzeko. Hemos entrado ya en el último minuto del partido. Puede que haya algo de añadido porque se ha detenido el encuentro durante algunos minutos. También hay que tener en cuenta la expulsión de Peru Nolascoain hace unos 10 minutos aproximadamente, lo que hace indicar que se juegue algo más en este Estadio Victoria. Atletik erasoan Niko Serrano, Gorka Guruzeta, Morcilloren bila badator erasora, Zornotzarra ondo gainditu du bere aurrean zegoen atzelaria Morcilloren jaurtik eta kanpora. Morcillok erdiraketa jar zezaken, baina jaurtiketa egitea erabaki du. Gora joan zaio ateko sakea Klub Nekasaren alde. Atzetik hasiko da talde mexikarra. Eskerretik golaren bila, 80. Minutua bete da oraintxe momentu honetan. Eta epaileak amaiera adierazi du. Ez du gehiago, denbora gehiago eman, beraz. Amaitu da Atletiken bigarren lagunartekoa. Lehen garaipena uda honetan Ernesto Valverderen taldearentzat. Martonen bigolek Atletiki garaipena eman diote, lehena 47. Minutuan, eta bigarrena 67. Minutuan. Javi Martón, beraz, debuta eta bigol posik amaitu du Nafarra. Como decimos, el Athletic se lleva su primer triunfo del periodo estival. Se ha impuesto 0-2 en la Copa Centenario para
celebrar el siglo de vida del club mexicano, del club Necaxa, que lamenta la derrota, aunque ha vivido un gran espectáculo, el público y también el club en general. Los goles, el doblete de Javi Martón, que le da este primer triunfo del verano al Athletic, que se marcha de México, que volverá a Euskal Herria en las próximas horas para disputar unos otros 4 amistosos más. Recordemos rápidamente cuáles son: ante el Racing de Santander, ante el Celtic, ante la Sociedad Deportiva Eibar y ante el Manchester United. Por lo tanto, el Athletic se marcha contento de su gira mexicana. Pozik doa Athletic bueltan itzuliko da Euskal Herrira, Kopa Centenario irabazi ostean hemen garaikurra. Beraz, Athletic irabazi du, garaipena lortu du hemen Estadio Victorian, Kopa jasoko dute eta Pozik bueltatuko dira Bilbora garaikur honekin. Como decimos, va a recibir la Copa el conjunto bilbaíno. Vamos a aguantar un poquito más para ver cómo reciben este bonito trofeo. Vemos al presidente Jon Uriarte con su homólogo también, el presidente Ernesto Tinajero, para hacer entrega de este trofeo, de esta Copa Centenario al Athletic. En este caso la va a recibir el capitán Iker Muniain, que recibe la felicitación de su presidente, de Jon Uriarte. Ahora el abrazo entre ambos, y también del presidente del conjunto mexicano, de Ernesto Tinajero. Iker Muniain, Copa Centenario garaikurrarekin, Pozik Athleticeko jokalariek garaipena lortu dute. Lehen garaipena uda honetan, pasaden igandean Txibasen aurka galdu zuten Arbol de Gernika sarian. Gutxienez gaur Copa Centenario irabaztea lortu dute hemen jokalari guztien argazkia, eta argia joan da. Susko erroberak hasi dira berriz ere, festa handia hemen Aguascalientesen. 2 minutu besterik ez dira falta gaueko 11etara heltzeko. Quedan apenas 2 minutos para alcanzar las 11 de la noche aquí en Aguascalientes, en México. Son, por lo tanto, casi las 7 de la mañana en Euskal Herria. Hemos vivido en directo la primera victoria del Athletic en esta pretemporada, este verano. Ahora los fuegos artificiales que ponen como colofón ponen la guinda a esta fiesta que se ha vivido en el Estadio Victoria. Siguen posando para los medios gráficos los jugadores del conjunto bilbaíno, que vemos aquí como que bien les queda la camiseta recién estrenada, la segunda equipación, esta camiseta indumentaria totalmente azul, con esos detalles de los leones tanto en la parte delantera como en la trasera. Vemos a todos los protagonistas del encuentro. Nico Williams, que se lleva un trofeo que es muy parecido, por cierto, al Balón de Oro. Quién sabe si algún día lo podrá conseguir el menor de los Williams. De momento tiene esta Copa Centenario. Se retiran ya todos los jugadores del Athletic. También lo han hecho lo propio los jugadores del Necaxa. Estamos aquí prácticamente a oscuras en el Estadio Victoria de Aguascalientes. Se va a ir poco a poco marchando todo el mundo. Nosotros también, que nos vamos a marchar gu ere. Bagoaz mendik, eskerrik asko zuen arretagatik, eta datozen egunetan berriz hemen egongo gara beste partidak zuzenean jarraitzeko. Beraz, eskerrik asko zuen arretagatik, eta hurrengora arte, agur!